konkista gertatu baino gutxi lehenago, Tomas Zubizar eta Urretxuarrari eman zitzaion Legazpiko defentsa antolatzearen ardura, Euskal Milizietako kapitaina zen bera. Eta, beraien helburua pixka bat izan zen, batetik oztopatzea, ahalik eta gehien oztopatzea faxisten erasoa, eta bestetik denbora irabaztea ebakuazioa egin ahal izateko. Jende asko atera gartzen herritik, eta hortarako denbora irabaztea. Legazpi inguruko mendietan, gu dakigula, 6 lagun hil ziren, 6 errepublikaren defentsan ari zirenak, 3 legazpiar eta 3 kanpotar. Atagoitin, konkistaren bezperan miliziano bizkaitar bat hil zuten. Konkistaren egunean legazpiar bat, Alfonso Alonso, hil zuten Aztirin. Nunbait, lehen esan dagoa, borrokari gogorrenak Aztiri eta Ormakio bidarte hortan eman ziren. Tiroketa luzeak, zauritu desente, eta, Alfonso Alonso hau hil egin zen. Urrengo egunean, Legazpiren konkistarekin ez ziren tiroketa bukatu, eta Legazpi inguruan borrokak jarraitu zuten. Irailaren 20an, kamioi bat bagomentzetorren, oinetitik, okupatzailei aurre egiteko asmoz, milizianoak eta gudariak zetozen bertan, eta udanan reketeak zai zituzten eta tiro sartu zituzten, eta bertako txoferra, Pasiano Ituarte oinetiarra, zauritu. Ura atxilotu ingo zuten eta egun gutxitara fusilatu. Beste gazte bat, legazpiarra, Julian Perez, arek ura nunbait txoferrari laguntzen alegindu, lortu ez, zauritu, atxilotu eta unean bertan fusilatu egin zuten, mutila. Eta gainontzekoak ihes egitea lortu zuten, Korosti aldera junamentzidan ihesi, Korostin bezperatik ere bertan zeuden gudari eta miliziarrekin elkartu, baina frankistak atzetik etorri, eta horre tiroketak, eta nunbait 10 lagun atxilotu zituzten, 10 gudari eta miliziano, horietako batzuk zaurituta, eta horien artean zen, baita ere, Felix Ugarte, oinetiarra, eta hori ere fusilatu egin zuten handik 9 egunetara. Berriro ere udanare karrita. Eta aipatuko dugun azken pasartea, konkista gertatu eta 2 asteetara, talde armatu bat etorri izan, nunbait Patrizio Etxeberriaren fabrikari argia ematen zion turbina erasotu nahian, baina militarrak azaldu eta tiro sartu hemen zituzten, 2 orduko tiroketak izan hemen ziren gau hortan, eta Pedro Velasco, Legazpiko gaztea, hil zuten tiroketarietan. Batzuk aipatu dizkizuegu ja. Julian Perez Kareaga, Pasiano Ituarte eta Felix Ugarte, hauek dira udanan zetozen kamioian etorritakoak, eta horiek fusilatu egin zituzten. Eta hoi ez gain, konkistaren inguruko egun horietan hil zituzten beste 4. Aureliano Fernández Legazpiarra, Celestino Azurmendi Legazpiarra, Jose Mari Mendiola Legazpiarra, eta Pako Bidaburu Arrasatearra. Hori, konkistaren inguru egun horietan. Eta gero hemen jarri dizkizuegu, gerrak iraun bitartean hil zituzten, fusilatu izan zituzten beste 5 legazpiarren izenak. Evaristo Mendia, Beasainen hil zutena, lehen aipatu duguna, Joseña Larrañaga, Esteban Madina, Jesus Peña eta Alejandro Gorda. Egia esan, fusilatuen senideekin da egon izan geranean, pentsa dezakezue, esperientzia izugarri gogorra izan zela guzti hauentzat. Kontuan izan gainera, bizi izango zuten tensioaz gainez, eraman dute aita edo eraman dute anaia edo eraman dute eta ez dakizu zer gertatuko den. Bukaeran ja dakizunean, baldin badakizu, zer gertatu den, askotan, sikiera funerala iteko aukerari gabe, agur esateko aukerari gabe, gelditu zirela hauetako asko. Oso esperientzia izugarri gogorra. Eta, pentsa dezakezue, esan ditugun gauza guztiekin, ze giro beldurgarri, ze beldurra nola ezurretaraino sartua izango zuten legazpiarrak garai hortan. Argazki hau okupazioa gertatu eta astepare batera edo hartutakoa izango da, ziuraski. Hor jartzen dituen, ala izango da.
Simbologia aldetik aldaketa erabatekoa. Ikurrina eta bandera republikanoa debekatuta, bandera gorri horia nun nahi, alderdi eta sindikatu ezkertiar eta abertzaleen noski simbolo guztiak debekatuak, eta bar. Hor dezuten argazkia da, bueno, ja frankistak legazpiz jabetu ziranean, bueno, ohikoa zen beraien artean, olako manifestazioak eta egitea tropa frankistak aurrerapenak zituztenean. Hemen adibidez, Toledoko Alkazarreko gertakizunak ospatzeko manifestaldi bat da. Frente Berro berria, Bizkaiako muga inguruan jarri zen. Hortik aurrera esan daiteke, gerra asko aldatu zala Euskal Herrian, autonomi estatutua onartu zuten, Madrilen, horren ondorioz Eusko Jaurlaritza osatu zen, Jose Antonio Agirre jeltzalea buru zutela, Legazpitik alde indako 300 lagun horietako asko eta asko, gudari eta miliziano aritu ziren. Hemen Pako Barandiaranen argazkia. Eta esan bezala, batalioi pila batean aritu ziren. Gu jasotako informazioaren arabera, Legazpiko gerran jarduntziran gehienak EAJaren batalioietan aritu ziren, Itxarkundia batalioian gehien bat, horko Ikurrina Itxarkundia batalioikoa dezue, baina izan ziren baita ere bestelako talde eta batalioietan aritu zirenak. ELako batalioian, ANV-koan, Izquierda Republikanakoan, UGT-koan, sozialistetan, komunistetan eta anarkistetan. Eta ez ziren gutxi izan gainera. Gehienak PNV-koetan, baina gainontzekoetan ere jardundakoak ugari izan ziren. Eta hildakoak ere ugari. Legazpi gerran hildako 59-tatik 52 gudari eta miliziano jardundakoak izan ziren. Hor dezue zerrenda, ondoren liburuan ikusi izango dezue. Beti, lehen ere esan dudan ideia, gogoratu Legazpik 2400 lagun besterik ez zituela garai hartan. Kintoak soldaduzka egitea tokatzen zitzaien gazte legazpiarrak gerrara eraman zituzten, nahita ez, derrigor, baten batzuk ziur aski jungo ziren borondatez, baina, bintzat elkarrizketetan jaso dugun irudia da, juntziran gehienak gogoz kontra joan ziela, eta are gehiago, baten batzuk adierazten zuten, alegin berezia egiten zutela agintari berriek, familia bertzale edo ezkertiarretako jendea eramateko, bereziki anairen bat gudari edo miliziano bat zebilen. Orduan, gogoz kontra eraman zituzten gehienak, eta horietako 7 lagun, ez ziren itzuli, frentean hil zirelako. Hor dituzue beraien izenak. Simbologia aldetik eta izugarrizko aldaketa, kale izenak eta, denak izuen bezala aldatu zituzten, kale nagusiari adibidez General Mola izena jarri zioten, badakizue, Mola izan zen hemengo kanpainaren arduradun nagusia, hemen gertatu ziren min eta sufrimenduen seguraski arduradun nagusia, eta haren izena jarri zioten Legazpiko kale nagusiari. Eta, horrekin batera, uztailaren 18, gerra hasi zeneko data, ospatu gerra zegoen, gerra horrek salbatu gintuelako hainbeste gaitzetatik, Urbasan, Patrizio Etxeberriako fabrikako langileak eraman, eta bertan egindako ospakizuna, Frankoren argazkia eta Espainiako bandera bertan. Eta, pixka bat, hori zen giro orokorra ez. Irailaren 19an ere, Legazpi askatu zuteneko eguna, jaiak egin nahi izan zituzten, ospakizunen batzuk egin nahi zituzten udal berriak herrian, baina, badirudi, ez zutela arrakasta handirik izan. Ideologikoki, komunismoa edo langile mugimenduarekin zerikusia zeukan edozer ezabatu gaitzetsi zapaldu guztiz, eta berdin nazioa guztian, ez? Espainia una grande y libre, eta kitxo, eta hablemen cristiano, eta sistema horre gaina hartzen zituen alor guztiak, ez? Bai komunikabideak, beraien ingurukoak bakarrik jarraitu zuten, beste guztiak itxi egin zituzten. Errepresio guzti horren eta sistema horren oinarrian besteak beste zegoen herritarren kontrol eta, kontrol izugarria. Legazpiko udal artxibategian zerrendak aurkitu ditugu ugari eta luze-luzeak, ez? Hemen dugun zerrenda adibidez da, frankistak herrira sartu zirenean, ihes egin zutenen herritarrena.
200 izen, bakoitzaren ondoan, este nacionalista, este rojo, este participo en tal, este no viva misa, horreko kontrol ikaragarria. Eta hori, zerrenda hori bezala, beste hainbeste, ez? Eusko Alderdi Jeltzaleko afiliatuen zerrenda, Izquierda Republikanoko afiliatuen zerrenda, izugarria. Eta horrekin batera ere, txostenak pertsona zehatzi buruz, ez? Honako hau, ohitura hauek ditu, ezak ezer, ehundaka. Orduan, bueno, kontrol izugarria. Orokorrean, egia esan, giroa eta lan egiten ari ginean, itolarria sartzen da, ez? Bueno, hemengo askok gertuagotik bizi izan dituzue garai horiek, baina benetan giro arnasare hartzea zaila ematen duen giroa. Giro hortan, legazpiar batzuk ere falangekoak egin ziren, garai hartan indarrean zegoen alderdi bakarra, udalean aurkitutako datuen arabera, 126 afiliatu omen zituen falangeak legazpin 1953 urtean, eta elkarrizketetan jasotakoen arabera ere, galtzaileen bandoan aritutako hainbat ere hurbildu ziren, frankisten eremura ere. Nahiz eta, badirudin hori etzela izan legazpiar gehienen jokabidea. Hartu eta fusilatu, ez? Alejandro Gordoa legazpiarra horrela fusilatu zuten. Eta humilazioa. Niri argazki honek adibidez, hau dira gudari eta miliziano jardundakoak, preso daudenak, eta preso eukitzea gutxi ez, eta gainera, beraien agurra eta beraien zeremonia hortan parte hartu garazi. Hemen ditugu legazpiarra batzuk, lan batalioietan, Teruelen. Bueno, eta kartzelako egoera, bizipen horren ondorioz, kartzelaren inguruan 7 legazpiar hil ziren. Batzetik lehen aipatutako fusilatutakoak, Alejandro Gordoa eta Jesus Peña, istripuen eraginez ere bai, preso zeudela, besteren bat kartzelatik irten eta, sufritu zuen presioarengatik bere buruaz beste egin zuen bat ere badegu, eta kartzelan hartutako gaixotasunen eraginez, behin kalean irten da hildakoak ere horrelako ditu. Juan Iturbe, hau Eusko Jaurlaritzan Agirre lehendakariaren prentsa gabinetean lan egiten zuen honek, erbestera jo zuen, da 1957 urtean hiltzen Parisen. Bere alabak handik urte batzutara etorri ziren legazpira. Hemen dugu ere Danila Lenguren, legazpiko alkate izana, honek Frantzira egin zuen bizi eta Kubara ondoren, eta han hiltzen 1981 urtean. Lehenago legazpira etortzeko aukera izan zuen. Honek ere. Eta hor ditugu bi neskatu hauek, ihesi zebiltzan errefuxiatu legazpiarren alabak biak, eta biak ihes hortan eta bertan bizitzandako bizi baldintza eskasetan hartutako gaixotasunen eraginez hildakoak, ez? Abelina Madina, lehen ikusi dugun horren alaba, eta Magdalena Martínez de Albeni. Gerra galdu zuen legazpiar gure Aiton Amonen belaunaldi guztiaren izen ona aldarrikatzea. Eta jakina, gerraren eraginez hainbeste sufritu duten legazpiko familioiei, gure hurbiltasuna, gure rekonozimendua eta gure maitasuna adieraztea. Eskerrik asko. Ayo,